Gaur egun Euskal Herrian indarrean dauden unibertsitate sistemak Frantziar eta Espainiar estatu zapaltzaileen sistema politikoaren parte dira. Hauen interesei erantzuten dietelarik. Era horretan, Euskal Herriko ikasleek horren eraginez pairatzen dituzten ondorioak agerikoak dira. Estatuok inposatutako hezkuntza eredu kapitalistaren ondorioz, Euskal Herriko ikasle asko euren jaioterritik urrun ikastera behartuta daude. Euskarazko goi mailako hezkuntza jaso nahi baldin badute. Izan ere, Euskal Herria estatu zapaltzaileek inposatutako 5 administrazioaren pean banatuta dago. Bakoitzak euskararekiko errealitate ezberdinak inposatu dituelarik, bere hezkuntza ereduarekin batera. Estatu honen xedea argia da. Izaera artifizialeko lurraldetasunaren eta banaketa administratiboaren inposizioaren bitartez, Euskal Herriaren alienazioan sakontzea eta hezkuntza euren asimilazio estrategiaren makinarian txertatzea. Ildo horretatik, Euskal Herriko unibertsitateak Euskal Herriko ikasleria zatitzeko bitartekari bilakatu dituzte. Euskal Herri langileak pairatzen duen hizkuntza zapalkuntza eta honetatik eratorritako diglosia egoeraren euskarri bilakatzearen punturaino. Gauzak horrela, Euskal Herriko ikasle askorentzat ikasketak euskeraz egiteak euren jaioterria utzi, herrialdez mugitu eta beste toki batzuetara bizitzera joan behar izatea dakar. Horrek eragindako gastu ekonomikoarekin batera. Horren bestez, euskeraz ikasteak Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko ikasleen zama ekonomikoa areagotzea baino ez du suposatzen. Naiz eta EHUra jota ere askotan ikasketak euskeraz egin ahal izatea bermatuta ez eduki. Gainera, estatuek hizkuntza zapalkuntzaren bitartez sortutako gainzama ekonomikoaren ondorioz, askotan ikasleek hurbilen geratzen zaizkien unibertsitatetan eskaintzen dituzten erdarazko graduetara jo behar izaten dute. Era horretan, Frantziar eta Espainiar estatuek hizkuntza zapalkuntza indartuta ikusten dute. Asimilazio nazionalean sakonduz, ikasle hauek frantsesez edo gaztelaniaz ikastera behartuta daude heinean. Halaber, Euskal Herriko Unibertsitatearen hezkuntza sistema kapitalistaren eredu merkantilistari eta aurretiaz aipatutako zama ekonomikoari ikaslek egunerokotasunean unibertsitatera bertaratzeko beharrezkoa den garraioaren errealitatea gehitu behar zaie. Hori dela eta, bi dira ikasleok garraioaren ondorioz pairatu behar ditugun arazo nagusiak. Alde batetik gastu ekonomikoa eta bestetik egunero suposatzen digun denbora galtzea, maiztasun eta linien urritasuna. Honen aurrean, ikasleok arazo hauek gainditze aldera, ezinbestekoa zaigu unibertsitate euskaldun bateratuaren eraikuntzan aurrera pausoak ematea. Lurralde banaketari amaiera jarri eta Euskal Herrian inposatutako muga administratiboak gaindituz, unibertsitate bakarra izatea merezi dugulako, estatuek inposatutako asimilazio estrategiari kontrajarrita Euskal Herriaren nazio izaera oinarri izan behar duena. Sistema kapitalistaren hezkuntza eredu merkantilista eta honetaz egiten duen instrumentalizazioarekin amaitu eta kalitatezko zein doazko hezkuntza eredu propioa garatzea ahalbidetu behar duena. Azken finean, unibertsitate euskaldun bateratua hezkuntza eredu propioaren bitartez Euskal Herriaren klase eta nazio zapalkuntzaren gaindipenera bideratutako tresna izan behar da.